Cuba Información. Durante los últimos años del gobierno de Barack Obama, Barack Obamaren gobernuaren azken urteetan, biriketako minbizi aurreratua zuten pazienteak beldurrik gabe joaten ziren Ameriketako Estatu Batuetatik Kubara. Horretarako moduetako bat people to people izeneko bidaiak edo bidaia zigarriak ziren. Obamak baimendu zituen 12 kategorietako bat. Gainera, banaka egin zezaketen. Zer nahi zuten pertsona horiek? La Pradera nazioarteko osasu zentroan hartatuak izan. Zimabax eta Baxira txertoku batarrekin, biak ere Habanako immunologia molekular zentroak sortuak, zeinak moteldu egiten duten gaixotasunaren aurrerapena. Hain zuzen ere, Kubako aipatu zentroak eta New Yorkeko Roosevelt Park izenekoak enpresa misto bat sortu zuten iaz, minbiziaren ikerkuntzarako. Hori zeda, etxe zuriak Kuban inbertitzeko onartu dituen baimen bakanetako bat. Alabaina, aurtengo ekainean, Donald Trumpek erabaki zuen people to people bidaiak eta itsas bidaiak bertan bera ustea, alegia, Kuban modu legearen barruan sartzeko zeuden moduetako bi. Orain, pazienteek uartera legez kanpo bidaiatzeko arriskua dute. Adibidez, Mexiko zeharkaturik. Horrela urratzen ditu etxezuriak askatasunaren izenean Ameriketako Estatu Batuetako bertako herritarren giza eskubideak, joan etorri askerako eskubidea, osasun eskubidea eta azkenik bizitzarako eskubidea bera. Nazioarteko edabideek bestetik informazio eskubidea bortzatzen dute, izigian gordez halako aberrazio politiko, moral eta humanoa. Semejante aberración política, moral y humana.